ingenieritza, 15 urtetako ibilbidea dauka gure ingenieritzak. Bere garaian ere nahiko ekimen berritzaile izan zen. Gure ikasleak alternantzian ikasten ari dira, modelo bat bai Frantzian, bai Alemanian oso garatu daudenak, Espainian ez duena existitzen, Espainian gehiago existitzen dute Euskadin praktikak, karrera bukaerako proiektuak, eta bar. Baina gure ikasleak daude astean 3 egun enpresan eta astean 2 egun eskolan. Eta enpresan uztartzen da bere garapen pedagogiko eta profesionalen eta pertsonalaren atal handi bat. Orduan, enpresa gabe ez dago titulorikan. Enpresa derrigorrezkoa da, bere heziketaren barne dago, enpresako lana. Lehenengo gauzia, enpresak erresten du gaitasunen garapena, ze eskola batek erresten duzu ezagutzak barneratzea. Gure kasuan, enpresan egoterakoan, benetan horrek gaitasuna garatzeko aukera ezin hobe bat ematen die. Zergatikan, daudelako obligatuta, behartuta, dauzkaten ezagutzak kontekstu erreal baten, problematika baten aurrean aplikatzera. Eta hor dago benetan gaitasunaren garapena. Hiru proiektu aurkeztuko dira, 3 enpresatan aurrera emandakoak, Rodisa, Fundiziones Buek eta Zorrotz. Hauetako 2 proiektu industriala dira, eta bat estudio zientifiko-teknologikoa. Eta proiektu garatu diren arloak dira alde batetik mantenimentu arloan, beste alde batetik produkzio arloan, eta azkena kosten murrizketan inguruan eginiko proiektu bat izango litzake. Eta azkenen gure helburua da, gure ikasleak enpresatan garatzen dituzten, ingeniaritza eskolako ikasleak enpresetan garatzen dituzten proiektuak ezagutaraztea bai beste ikasleei, bai enpresako jendei, gurekin elkarlanean dabiltzen enpresako jendei, bai tutorei, ikasleen tutorei, eta gero baita ere noski gizarteari oro har, erakustea ze proiektu mota garatzen dituzten, bai zientifiko-teknologiko eta bai industrialak. El título es el aumento de la capacidad de producción de las agujas en RA y bueno, pues se trata de aumentar la capacidad de producción de una de las fases. Indeten proiektua, erderaz zindako proiektu bat izena izan da reducción de costes en la fabricación de útiles de línea de corte, eta helburua izan da saiatzea pieza konkretu batzun kostea murriztea beraien salmenta errazago izateko eta gehiago saltzeko. Indeten enpresa izan da Zorrotz Komerzial, eta pixkat lagundu nahi izan du baita honekin pixkat robotika asuntoa. Helburutako bat zen robot bat sartzea prozesuko fase baten, eta azkenean ez da posible izan proiektuaren implantazioa, baina alare nahiko emaitza onak lortu ditugu eta pozik gauga proiektukin. Eta gure bide izango litzake, batez ere proiektuen garapenian sakontzen joatea, eta ea heltzen geran, batez ere enpresa txiki eta ertainei, alternantzia honen bitartez, beraien berrikuntzan eta beraien hobekuntzan laguntzen, ez? Azkenean, atzo justo izan gendun hemen jardunaldi bat non, Pedro Luis Uriartek azaltzen zigun, zer erronka geneuzkan, eta erronka jena artean, bide bakarra, berak argi usten zuen bezala, berrikuntza da. Eta hori sustatzeko, eta gazteak, azkenean hortan sensibilizatzeko, eta oro har gizarte hortan sensibilizatzeko beharrezkoa dira komunikazio aleginak eta ezagutza alegin hauek.